zorion. Behin pelota aukerak eta bukatuta hementxe elkartu geha, prentsaurreko txiki bat eman asmoz, larun bateko finala handi horren harira. Ikusten dezue, ezkerretara bikote gorria dakat, eskuitara urdina, 3 donezte behar, azpeitiar bat, nasketa txiki bat egin da, bakigu Julen errezilen bizi zaigula, nasketa txiki bat egin da Interpolosetako finala ere izan ziteke, baina ez. Larun bat hontan, 2014 urteko binakako finala handia jokatuko da. Eta pelotariekin batera, elkartu zaizkigu, nire ezkerretara Patxi Jauri Euskal Pelota Federazio presidentea, kaixo, Patxi? Egunon. Nire eskuitara Inigo Market, Orona Fundazioko garapen zuzendaria, hala zera ezta? Bai, hala da, bai. Egunon. Eta eskuirago Xabier González, Oriamendi 2010ko kidea, egunon zuri. Bueno, ez da kasualitatea hiru hauek hemen elkartu izana, zergatik? Gizartea bera ere erremontea ez dago bere osasunik onenean eta bultzada eta babesa eman nahi diogu erremonteari. Horregatik elkartu dugu hemen federazioa, Orona eta Oriamendi bera. Kontua da, Oronak sarrera kopuru bat erosi duela, sarrera kopuru hori Gipuzkoako eta Euskadiko Pelota Federazioetan banatu du, bi federazio horiek pelota elkartetan lanketa bat egin dezaten, jende gaztea pelotarekura erakarri asmoz larun batean. Alegia, helburua da, erremonteari bultzada eta babesa eman asmoz, jende gaztea ona erakartzea, eta Oronaren sarrera kopuruak banatu dira Gipuzkoako eta Euskadiko Pelota Federazioetan, federazio horiek pelota elkarteetan lan egingo dute, jende gaztea ona erakarri asmoz. Beraz, babesa ematen diote federazioek erremonteari, eta bultzada ere bai, jende gaztea erakartzeko lanketa bat egingo duelako larun bat honetatik bertatik hasita. Lehenbizi, Patxi, zuri emango dizut hitza, zer suposatzen du Euskadiko Pelota Federazioarentzat erremonteari babesa emateak, eta zergatik hautatu duzue bultzada ematea eta lanketa hori egitea. Eguardion, lehen da bizi denoik, eta Jonek aurreratu duen bezala, egoera lan bezalakoa da, nahiko larria, bereziki erraminta munduan, bai remontea, festa eta pala, bereziki. Eta orduan, federazioetikan, normala dan bezala, eta gure ezinbesteko obligazioa dan bezala, modalide guztiei babesa emateko ardura eta obligazioa daukagu. Eta orduan, nire hori jarraituz, bere momentuan, zesta ematen digun bezala, bala ematen ari gehan bezala, erremonteari ere bai, esan dizuten bezala obligazioa da, eta bide hortatik jarraituz, gu prest, gure eskumen labur hortan eta posibilitate murriztu horietan, bultzakada emateko eta babesteko aldan neurrian eta horrengo gara, noski. Inigo, Oronako garapen zuzendaria zaren aldetik, zuentzat ere garrantzitsua izango da erremonteari babesa ematea eta gainera hemen alboan zaudete, nor egokia horik babesa emateko baino ez da? Bai, hala da, dakizuen ez bezala, Orona saiatzen da bere gertuko inguruarekin kolaboratzen. Kasu honetan, pelota eta erremontea gure ondaria da, gure gizarteko ondaria da. Gu lanean ari geha betidani aldan neurrian laguntzen gure inguruari. Gaina, azkeneko urte honetan martxan jarri dugu Orona Fundazioa ere bide berriak bilatzeko eta guretzat oso erreza da pelota babestea eta erremontea areta gehiago betidanik erreman berezia izan dugulako erremontearekin. Beraz, Oronak erremonteari igogailu bat jarriko dio altxatzen hasteko. Saiatuko geha, bai, altxatzeko eta jaisteko ere segurtasuna. Eta hirugarren kidea, Xabier González, Oriamendi 2010ko kidea, zuentzat garrantzitsua izango da momentu hauetan are gehiago, babesa hau sentitzea, ezta? Hori da, eskerrak eman fundazioari eta bai, Oronari ere. Eta bai, edozein laguntza, ona da, ez? Eta lagun batean, egun proposamena jendea etortzeko, erremontea ikusteko, ezagutzeko, eta pixkat denon artean bultza ikuteko. Gainera ez daztu behar erremontea kirol ikusgarria dela, ezta? Bai, eta bizi ikusita, telebistaz baino oso animatzen du jende guztiari etortzea eta ikustea.
Bueno, aipamen bat egin nahi nuke, federaziotik talde osoak gaurko egunean balore handia ematen dio babesleeri eta kasu honetan Bobronai pelotan justu egitea eta pelota babestea Gurutzako federaziotik egia esan gaurko egunean daun egoerakin kontuta hartuta eskertzekoa da eta benetan mila esker ematen dizugu federaziotik. Eta Patxi Euskadiko Federazioan izenean etorri da, Gipuzkoako Federazioak ere babesa eman dio, bultzada ere bai, baina lan kontuak direla medio ezin izan du inork etorri, baina tira, haien babesa ere presente daukagu. Besterik gabe, orain entrenamentua egin behar omen dute bi bikote ez dakit, nahi bat zu elkarren kontra jokatu edo... Eta zuek berriz, nahi bat zu entrenamentua ikusi, eta bestela, larun batian elkar ikusiko dugulakoan, aste hona pasa eta onenak irabaztezela. Eskerrik asko. Bueno, Josetxo, aurkezpenean komentatzen zenean amets bazala jokatzia txapelketa bera, eta gehiago izango litzakela Osabakin finalera iristea ez. Azkenean bete da, zure predikzioa, behintzat bete duzu lehendabizu. Kostat zaigu, baina bueno, iritsia eguna. Arun batean, nik esan behar izan da, ilusio ikintziten, bere kontakazioa jokatzea. Eta bueno, iritsi da eguna eta ikusiko zer gertatzen da. Jokatu zen duten lehendabiziko partida ligilean, beraiek irazi zuen, baina partido kompletua izan zen bai danen aldetikan. Nola ikusten duzu, berdina izan lehike o finalak ez du zeigizu beharrikan? Bueno, dagoeneko bi partidu bat ditugu, biek nahiko parekatuta. Eta bueno, egunetik egunera gauzak aldatzen dira. Bera nola jokatzen duen, nik, Julenek, Egozeinek, gauzak dena aldatzen dira eta zaten da partidu bat irabaztea, arrazaltzea, edo bere parekatua. Egunean ikusi behar da. Bueno, Coteto, ¿cómo ves la final? Es el segundo partido del campeonato contra el Sobrino, habéis llegado a la final, te hará una ilusión especial, me imagino. ¿Qué habrá que hacer para ganarles a Julen y a Josécho? Hombre, nosotros tenemos bien claro lo que hay que hacer, ¿no? Nosotros tenemos que sujetar el partido desde el principio, que no nos cojan ventaja, y nosotros luego yo creo que somos una pareja más compensada que ellos, y hacer un juego. Nosotros tenemos que hacer un juego sólido, fuerte, rudo, y pues bueno, conseguir que no nos rompan al principio, ¿no? Gracias al principio los partidos luego se pagan caros, ya sabes un poco la agresividad que juega San Miguel, si nos cogen unos tantos luego cuesta volver y tal, ¿no? Entonces yo creo que desde el principio nos salimos muy centrados, sabemos el juego que tenemos que hacer y bueno, la verdad es que bueno, pues una motivación añadida de que es una final después de 3 años, coincide también que juego contra el Sobrino, pero bueno, pues ahora se junta todo y a uno cuando se le van acabando los años de carrera, pues bueno, pues cada vez coge con más ilusión estas cosas. Desde tu experiencia, ¿cómo has visto a lo largo del campeonato a Josécho? Bien, yo he visto que el campeonato empezó muy bien, los primeros partidos, los últimos partidos no han estado tan acertados, ¿no? Pero bueno, son partidos que puede haber de todo, pero bueno, hice una primera parte del campeonato muy buena y yo pienso que bueno, pues que ahora pues igual los últimos partidos no han brillado tanto como al principio, ¿no? Pero bueno, las finales son finales, yo pienso que hay que jugarlas. Y él también, si juega de cara contra Miguel, es peligroso, ¿no? Hace la jugada, o sea, bueno, en las finales tampoco se hacen las jugadas tan a la ligera como en partidos normales, ¿no? Eta mina iteko aurkariei ze pilota aukeratu dituzue, o zen izan da zuen aukeraketa? Bueno, ni pilotari guzti ez dut asko lertzen ez, 2 urte da gamazet hemen, da asko den ikusi dut pelota elekzio, bueno, ni minio gehiago lertzen dut, eta berak izuen pelota bizio bat, bototirekin, bere golpeekin pixka eta atropiatzeko eta errazago pasatzeko, ez dakit ikusiko da. Igual partiduan haien pelotak hartu dituko edo gureak, segun nola dago gauza. Eskerrik asko.